Na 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 na. Urretxu. Na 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 na. Eta Zumarragako udalik babestuta. Nara na nara nararara. Maite Franco ipuin kontalariak. Nik neuk aurkezten du. Nararara daran. Binomio fantastikoa. Zeote da, asmatuko duguna. Nani nanani nanam. Zeote da, zer da. Egun honeska mutilok. Berriz ere ipuinekin gatoz, baina oraingoan ez da ipuina soilik izango. Izan ere joko moduan kontatuko dugu. Edo zue ideia bat emateko moduan. Alegia, ipuinak, milaka ipuin sortzeko adibide gisa. Dakizuenez, egun hauetan ari gara, Jani Rodari gora eta bera, idazle horrek, orain dela 100 urte jaio, eta sortu baitzuen, hauxe, binomio fantastikoa. Eta zer da binomio fantastiko bat? Bikote zoragarri bat? Edo zen gauza elkarrekin ongi geratu daiteke. Baina ez, oraingoan ipuinei dagokie. Nola egiten da? Zer egin behar da? Oso erraza da. Behar ditugu 3 lagun, 2 papertxo, eta burua pixka bat erabili. Lagun batek hitz bat idatziko du, besteak beste bat. Eta 3. lagun horrek zer egin behar du? Hartuko ditu 2 hitz horiek, beraiek lehenengo momentuan pentsatu dituztenak, buelta gehiagik eman gabe alegia, eta horiek nahasita edo hoiekin historia bat prestatu beharko du. 2 gauza, lehenengo gauza, ez du balio, ea ze idazten duen honek eta horren arabera nik beste bat aukeratu antza daukana edo ez daukana, zaila jartzeko, ez. Alegia, nor bere hitza idatziko du, jakin gabe besteak ze aukeratu ote duen. Eta gero 3. horrek, moldatu beharko du, tokatzen denarekin. Batzuetan oso istorio eroak agertzen dira, sortzen dira. Beste batzutan, aski borobilak eta politak, eta badira egunak non ezinezkoak ere suertatzen diren. Baina kontua da asko praktikatzea. Eta nik adibidez, badakizuen non erabiltzen dudan barra binomio fantastikoa. Mendira joaten naizenean, normalean semea eta haren lehengusinarekin joaten naizenean, esan edut, bakarri banoa, normalean ez dut behar izaten, baina nire semea berehalakoan nekatzen da, eta orduan beti esaten du, ama, binomio fantastikoa. Hitz bana pentsatu, eta horrekin, moldatu behar istorio bat momentuan bertan asmatzeko. Batzuetan istorio luzeak, beste batzuetan mutxak, baina behin baino gehiagotan errepikatuta. Ta ara, entzun, aita ama, magikoa da. Umeak ez dira konturatu ere egiten nolako aldapa igotzen ari diren binomio fantastikoari esker. Proba egizue. Edo alderantziz agian zuen ama eta zuen aita da behar dutenak aizue. Aie ere, ongi etorriko zaie, mimo pixka bat eta zuen arreta eta tentzilua. Bueno, balengo egunean adibidez, Jaizkibel da gure mendia, Hondarribiko mendia, han ginela, nire semea eta haren lehengusina, horrela, pentsatu zuten hitz bana, eta esan zuten, okerrezpanago, harria, esan zuen, nire semeren lehengusinaak, eta nire semeak kaka, esan zuen. Nola ezpa, horrelako hitzak ere, sartuko dizkizuete aitatxo amatxo erne egon, baina moldatu behar. Kaka batekin oso istorio politak sortu daitezke, ikusiko duzue, gaurkoan. Agian gustatuko zaizue, edo agian kaka bat irudituko zaizue, batek daki. Edo zen modutan, 2 hitzak hartu, eta martxan gainean, hortxe, sortu zen, jaio zen, gaur, kontatuko dizuedan istorioa. Orduan kontatu nuen, gero behin edo behin errepikatu izan dut, baina ez da ipuin nola borobila landutakoa, ipuin freskoa da. Orduan, ziur asko zuek, zuen ikutuarekin, engo zue, askoz ere ederrago bihurtu. Hasiko gara ez da? Ea ba, nola da, ja buruz ikasiko duzu, ez da? Ikasiko zenuten? Ea ba, eskuak aurrean, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak, tente, min gaina atera. Eta zuloan gorde, ni kontari da zuek.
entzule. Neska mutilok munduan asko bezala, pasen behin harri bat, harri koskorra, bide erdian, antxe, tuf, Jaizkibel mendian. Jakina, Jaizkibel mendiak izugarrizko bista ederrak ditu, itsasoa ikusten da, baia ikusten da, eta bide hortatik pasatzen diren guztiak, gora begira doaz. Harria ikusi ez, da gehienek estropezu egiten dute. Gure harri hori oso nazkatuta zegoen egoera horrekin ze. Izan ere, estropezu egiten zuten bakoitzean. Era guztietako itzi txusiak esaten zizkioten harri gaixuari. Harri zikina, astopitua, edo zein gauza. Eta gure harri horrek ikusten zuen inguruan bizilagunak oso zoriontsuak zirela. Esango dizuek zeintzuk ziren, haren bizilagunak. Alde batetik zegoen belarra, zegoen soro bat. Eta belarrari ikusten zitzaion, holaxe, kulunkari, goxo, haizeak dantzarazita. Beste aldetik zegoen haritz bat. Lerdena. Sekulako itzala ematen zuena, urte desente bazituena. Ematen zuen harek dena zekiela, hain zen zaharra. Eta hirugarren bizilaguna, hau zen bitxiena, izan ere, hirugarren bizilagun hori, behi kakaplosta izugarria handia zen. Egiten duten horietakoa. Konturatu zarete, harria eta kaka, biak sartu ditugu ja. Eta historio guztian zehar, izango dute sekulako pisua, garrantzia, bestela ez da binomio fantastikoa, beste zerbait izango litzateke. Eta ara, gure harria, konturatu zen hiru bizilagun horietatik, behi kakaplosta zela zoriontsuena, beti zegoen irribarre hauen. Eta gure harriako labeiratzen zion enbidia handiarekin kakari bere buruari esanez, ni kaka balintz, orduan bai zoriontsua. Zergatik ote da zoriontsua, zergatik ote du irribarre enigmatiko, arraro hori. Behin batez kasualidadez, bide hartatik, sorgin bat pasa zen, sorgin txintxoitako bat. Eta sorgina ikusi zuenean, harriak esan zion, aizu, sorgina, mesedez, geldi, harria naiz. Kaixo harria, zer duzu maitia? Ara, nazkatuta nago harria izateaz. Mesedez, bihurtu nazazu behi kaka. Behi kaka, ai gaixua, baina nola bihurtuko zetu bazu behi kaka. Ez, horrelakorik ez. Zuk nahi duzuna, zuhaitza izatea da. Haritz bihurtuko zaitut. Hori bezalakoa ikusiko duzu ze zoriontsa izango zaren. Ez, mesedez, haritza ez, behi kaka plosta. Ez, maitia. Eta espatezpi, harria, haritz bihurtu zuen. Hasieran, bazirudien ideia nahiko ona zela. Izan ere, inorketzion gauza itxusirik esaten, haritza zenetik. Alderantziz, haren itzalpean esertzen zirenek, beti esaten zuten, hemen bai goxo, baten batek besarkadaren bat ematen zion, bakizuen, olako jendea da bilen mendian. Zuaitzak besarkatzen ditugunak, dituztenak. Eta hasieran esan bezala ongi, baina haranon konturatu zen, handik pasatzen ziren txakur guztiek, hankaltxatu eta hantxe pixa egiten ziotela. Eta hori ezitzaion gustatzen batere. Berriz ere sorgina azaldu zen, eta harria izan dako haritza, deika hasi zitzaion. Sorgina, ni naiz, hemen haritza, lehen harria nintzena, mesedez, bihur nazazu, behi kaka, plosta handia, mesedez. Behi kaka plosta? Baina nola bihurtuko zaitut ba, zu behi kaka plosta, ize gauzak esaten dituzun. Utzia zu pentsatzen, bai, bihurtuko zaitut, belar, behi kaka plosta, kontxole! Eta pling, belar bihurtu, belar kulunkari freskoa. Eta bai, haritz bihurtu zuenen bezala, hasieran bazirudien ideia ona zela. Inork ez du ezerik txusirik esaten, txakurrik ez da hemendik pasatzen, baina laster konturatu zen, belarra izateak ere bazuela bere alde txarra, izan ere lurraz pitik satorrak atera ibiltzen ziren,
lurra zulatzen, eta kilikili egiten zioten. Baina badakizue kilikiliekin pasatzen garenean, mingarriak bihurtzen dira. Etan, sorgina noiz agertuko zai, gure belar bihurtutako harria. Sorgina, sorgina. Eta bai, asmatu duzu, azaldu zen. Sorgina, zer duzu oraingoan? Mesedez, naiz batere zoriontsua, bihurtuko alnauzu peika kaplosta bengoz. Ai, bai, bihurtuko zaitut, baina sikera ni pakean usteko. Eta pling, beika kaplosta izugarri eder bihurtu zuen egiten duten hoietakua. Eta holaxe geratu zen. Ze gertatuko tezen zai. Ulertu nahi zuelako, zergatik ote ziren beika kaplostak horren zoriontsuak. Bere alakoan jakin zuen. Izan ere, handik pasa zen jendeak, beti egiten zuen gauza bera. Tuturu, titiri, paparaze polita den, oi! Iaia zapaldu dut, oi! Normalean, ez zuten zapaltzen. Eta baten batek zapaltzen bazuen, beti bazen ondoan, beste norbait, esaten ziona, horrek sekulako zortea ekarriko dizu. Eta hori entzuteak, sekulako poza ematen zion. Eta hau alazan, alazpazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila, zure herriko mendiren batean. Eta gustatu bazaizu, holaxe egintzazu. Gauza bat esango dizuet neskamutilok. Ikusi duzue, kakarik handienak ere, eduki dezake bere alde ona. Orantxe bizigaren egoerak bezala, itxialdiak, koronavirusak. Bai, kakaundi bada, gure artean, bai? Baina, hala ere, naiz eta egora horren larria eta arriskutsua izan, ni ziur naiz egun hauetan oso gauza ederrak bizi izan dituzuela. Eta abantaila handiak atera dizkiozuela egoera honi. Ezetz egin paper batean, ezetz idatzi, 10 gauza on egoera honek zuei ekarri dizkizuenak. Seguro 10etik ere, pasako zaretela, ni 10 minututik pasa naizen bezala. Bueno, neskamutilok, eutsi goiari, eta gurasok ere bai, eutsi goiari, beari, eta ondo pasa, guain kalera atera zaitezkete eta... Aio, laizter mendira ere bai!